Bueno, bideo honetan, bigarren modularen hirugarren atasa salduko dizuet. Eta horretarako, joan naiz modelgunera eta hor eskatzen digute hiru gauza entregatzeko. Alde batetik, galdetegi bat egitea, nik Google Formsen bidez egin dut, baina beste baliabide batzuk daude egiteko. Eta galdetegi horren esteka edo URL-a eskegitzea. Gero, galdetegien erantzunak datuak jaso kalkulu horri batean, Excel batean. Eta azkenik, bakoitzaren ikasegoeran, jarduera hori txertatuta dagoen lekuan, gure esteka txertatzea eta pantalla irudia egitea. Orduan, guazen pausuz pausu. Lehen biziko gauza nik egin dut, Google Formsen bidez, hemen sortu ditzakezue galderak, irekiak, itxiak, ikusten duzuen bezala. Orduan, oso garrantzitsua da galderak izateko, hemen nik azterketa bihurtu nuen eta nire ikasleekin egin nuen, baina, zuek normalean Google formulario bat sortzeakoan, holan agertzen zaizue. Eta holan da, inkesta bat bezala. Eta nahi duguna da, erantzunen emaitza bat izatea. Beraz, emaitzak izan ala izateko, azterketa bihurtu behar dugu. Vale? Nik galderak egin dituen, beraiek erantzun zuten, hemen aurre ikusi aldugu nola gelditzen den, vale? Hau da, beraiek ikusten dutena, eta hemen markatzean berriro editatzeko. Orduan, guazen kalkulu horria egitea. URL-a hau izango zen, edo hemen gaten garenean hau izango zen linka, vale? Hemen ikusten duguna. Eta bigarren pausua da, kalkulu horri bat sortzea. Nola sortzen dugu? Erantzunetan hemen ikusten duzu egoian jartzen duela ikusi kalkulu horriak zerbitzuan. Klikatzen badugu, vale? Ni badaukat egin da, grafikoak atera behar ditugu. Hau da, pixka bat bigarren entrega honen helburua. Orduan, nola egiten dugu? Behitu nik, adibidez, egin dudana da. Hau da, nire lehenko galderaren puntuak eta edo, eta horren emaitza horren grafikoak atera nahi ditut, beraz, zer egiten dut? Galdera guzti hauek sakatu, ikasle guztienak direla, eta honi, hor goian ikusten duzu jartzen duela txertatu diagrama, txertatzen du. Vale? Eta hartuko zaizu horrelako zer. Mugitu dezakezue, ni bera mugitu dut, hemen titulu aldatu, adibidez, lehenengo galdetegia. Aldatu dezakezue nola nahi duzuen jarri, diagramaren izena, eta pertsonalizatu. Hau da, aldatu dezakezue grafiko mota ere, eta hori da pixka bat egin behar duzuela. Demagun lau galdera dituzuela. Nik adibidez uste dut 5 edo 6 dituela. Vale, hau daukagunean zer gertatzen da, arazotxo bat gertatzen da. Karo, guri eskatzen digute deskargatzea kalkulu horri formatuan, hau da, Excel formatuan. Baina askotan gertatzen dena da deskargatzerakoan ez direla agertzen grafikoak. Beraz, deskargatu PDF-an, vale? PDF-an agertzen da, orduan deskargatzen dut hor. Eta gero, joaten naiz, I love PDF-era. Eta hortxe izango duzue Excela PDF-ez, kontrakoa PDF-a Excel. Eta hor, bihurtzen baduzue, utziko dizuela. Vale? Zuek saiatu nahi baduzue, deskargatzen Excel formatuan, baina gertatu zaizue hori. Hori gertatzen bazaizue, modu honetan, nahiko azkarra da, eta izango genuke ja, bigarren gauza jarrita. Deskargatzen badut. Editatzea. Ikusten badugu, hori agertzen da. Vale? Nire nahiko sakona da, baina, handituko banu, hori agertuko zen. Vale? Eta azkenik, nik adibidez ikasegoeran joan naiz nire jardueretara, eta kasu honetan da birpaso froga. Orduan,
honetan, zer egingo dut? Esteka linkatu. Zaten naiz nire formulariora. Horrebista, eta esteka hau hartuko duguna gure lehenengo hori txera entregatzeko URL-ean, badaukagu. Eta honi pantailazo bat atera behar diozu, Orduan, bakarrik da egitea, pantailazoa, eta Paintekin edo beste gauza batekin, beste programa batekin egin dezakezu. Ni pantailazoa gordeko dut, hemen ikusten daia, txikiagotuko dut, hori ikusteko. Eta hemen ikusten daia txertatu dudala. Beraz, honen pantailazoa, hirugarren jarduera jarriko dut. Hirugarren jarduera, hirugarren atasa. Eta orduan honekin, listo, entregatu beharko zen alde batetik URL-a, Google Forcen URL-a. Vale, arain, jasarela. Egingo dudala horrela. Pero, bigarren gauza da, gure erantzunen Excela igotzea. Eta azkenengo gauza izango zen gure pantailazoa igotzea. Hiru gauza horiekin, listo.